Egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Iñigo Martínez Zatón, Elkarrekin Podemos Iuren legebiltzarkidea, eguerdion ongi etorri. Kaixo egunon. Gizarte desberdintasunak areagotzen ari direla, hori izan da, atzokoan arartekoak adierazi zuena eta testuinguru honetan aurrekontuak negoziatzen hasiko zarete aurki. Zer nolako aurrekontuak beharko lituzke Euskal Autonomia Erkidegokak? Eta baita ere atzo Azpiazu sailburuak adierazpen batzuk egin zituen eta gaur rementeriak ere bai, non esaten zuten lekaudazioaren aldetikan lekaudazio rekorra izango dugula, hori egia da. Eta lekaudazio errekor hori inbertsio sozialerako erabili behar da, hezkuntza publikorako, osasun publikorako, diru sarrera bermatzeko, errenta indartzeko, enplegu publikoa sustatzeko eta baita ere krisi garai honetan, energiaren prezioak ikusita nola dauden eta elikagaien prezioak ikusita nola dauden, jendea babesteko erabili behar dira. Ezin dugu onartu, Azpiazu sailburuak adibidez, lasaitasun eta egonkortasun aurrekontu batzuk izango balira bezala aurkeztu zuena atzo, ez? Behar duguna da, interbentzio publikoa jendea babesteko. Aipatu duzu, Ogasun sailburuak atzokoan esandakoak, besteak beste ere adierazi zuen zerga den harira, ez dela zergak jaisteko momentua, ez da igotzekoak ere, zer deritzozu? Jaiztekoa Euskadin zaila da gehiago jaiztea. Aurreko astean ezagutu genuen oso eskuindar den instituto baten txosten bat, non esaten zen estatu mailan, Madrid atzean, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa daudela, presio fiskalean edo justizia fiskalean hobeto esan da gure terminoetan barkatu esan da. Eta gaur datu batzuk birpasatzen adibidez sozietate zergan Europa mailan presio fiskala ehuneko 2,4 ingurukoa da eta hemen ehuneko 1,5koa. Aldea handia da, ELA sindikatuak egin zuen txosten batean adibidez, beraiek esaten zuten 4.000 milioi euroko errekaudazio gehigarria lortu algenuela zerga hori igotzen, eta azkenean sozietate zerga moskinak sorpetzen ditu, ez bakarrik enpresa baten jarduna, eta orduan ikusten dugunela margena badago justizia fiskala gehiago lortzeko, Euskadin oso atzeratua gaude zentzurretan, eta justizia fiskal horrekin politika publikoak eta inbertsio soziala ordandu daiteke, bestela ezin da ordandu. Zerk eragozten du politika fiskal progresibo hori ez egiteak Madrilen egin duten bezala ze aberatzen gaineko zerga horrekin? EAJ-PNV betidanik beto bat jarrita dauka eskerra guztiari, guri partikularki, baina eskerra guztiari fiskalitateari buruz hitz egiteko. Hori daramagu dezaten bizitzazoan. Eta hori ikusi behar dugu nola 2017an PNVek, Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularrak sinatu zuten orain indarrean dagoen reforma fiskala. Beraiek esaten dute, itxaron behar dugu azterlan bat egitera, baina hori esaten zuten duela 3 urte, esan zuten duela 2 urte, aurreko urtean, eta orain esaten dute. Hori ez da inoiz helduko, beraiei zaielako interesatzen. Eta jendeari interesatzen zaiola da justizia fiskala berriro mahai gainean jartzea. Eta orain aurrekontuen eztabaida honetan berriro noski jarriko dugu mahai gainean zergak dirudunei igotzeko margena dagoelako. Eta ez bakarrik, atzo aurreko astean iragarri zen deflaktazio berri hori, iragartzeko deflaktazio hori ez da progresiboa, dirudunei mesede egiten die, eta horrek esaten du aukerak daudela beste gauza batzuk egiteko, baina beraiek momentu honetan bakarrik nahi dute zerga politika horretan eskuinarekin adostea, eta berriro esaten dugu mai gaineratuko dugula reforma fiskalaren beharra. Erabiltzen duten argudioa delako ez dela momentua zergak igotzekoa, testuinguru ekonomikoa eta soziala ikusita zer deritzozue? Baina zergak igotzea nori? Momentu honetan euskal langileria, euskal enpresariek baino diru askoz gehiago termino relatiboetan, baina baita ere absolutoetan ordaintzen dute. Lehen, duela 10 urte, adibidez, langilek ordaintzen zutena eta enpresek ordaintzen zutena ia parra zen. Momentu honetan, langilek ordaintzen dute ia zergen ehuneko erdia. Eta enpresek bakarrik ehuneko 24. Orduan hor margena dago. Aldaketa handia eman da, neoliberalismoaren garai honetan, 2008tik aurrera, eta
momentua da langileria fiskalitate progresibo bat izateko, seguk esaten duguna da, zergak ez direla igo behar, baizik eta egon behar dena da justizia fiskala. Gehiago daukatenak, gehiago ordaintzea, bakarrik hori. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritzarekin batera akordio batera iritsi zareten, diru-sarrerak bermatzeko errentaren gainean, besteak beste, ura jasotzeko 23 urtetik 18 urtera jaitsi duzue baldintza hori, zenbatekoa 803 eurora igo duzu eta baldintzak ere malgutu dituzue. Nori eragingo dio mesede batez ere aldaketa guzti honek? Bueno, era zaurgarri batean dauden pertsonei, batez ere gazteei, batez ere pentsioak kobratzen duten eta gehienak diren emakume hoiei eta lan oso prekarioak daukaten langilei. Azken finean akordio hau egiten duena da, 23-tik, zuk esan duzun moduan, 23-tik 18 urtetara jaistea era orokorrean eta baita ere, bete behar diren baldintzak errestea, diru-sarrera bermatzeko errenta hori lortzeko, eta baita ere egoera zaurgarrietan dauden kolektibo askori, adibidez, enpadramenduaren baldintza hori kentzea, adibidez, bilantza matista pairatu duten emakumei, eta beste egoera oso larri edo zaurgarri batean dauden kolektibo askoei. Eta, pentsatzen dugu akordioa ona dela, eta espero dugu orain gehiago zabaltzea, eta beti esaten dugun moduan, diru-sarrera bermatzeko errenta euskal gizartearen lorpen bat da, ekimen hiritar legegi baten bidez aprobatu zena, eta guztien artean defendatu behar dugu, ze eraso asko jaso ditu azken urte hauetan, alde batetik gestio txar batekin, beste alde batetik PP eta PSOEk sinatu zuten erreforma horren partez, eta baita ere, kaleetan PPek, Vox eta beste elkarte batzuk askotan martxan jarri duten diru-sarrera bermatzeko errenta horren kontrako kanpainen partetik. Orduan defendatu behar dugu, hobetu behar dugu, eta guztien artean sindikatuen parte hartzerekin, atzo manifestazioa burutu zuten elkarte askorekin, beste alderdiekin bermatu behar dugu, ze azkenean justizia edo babes sozialerako erreminta ezinbestekoa da. Prozesua ez da akorde honekin amaitzen beraz? Ez, oraindik zuzenketak eta ponentzia eratuko da, legearen ponentzia eratuko da, beste zuzenketa batzuk mahai gainean daude, era orokorrean esan dezakegu PPek ekuazio horretatik atera dela, baina beste alderdi batzuk daude oraindik adostasun hori zabaltzeko, eta nik uste dut ona izango zela, ze hemen jende askoren etorkizuna jokoan dago, eta nik uste dut merezi duela esaten den moduan eskuak zikintzea. Testuinguru ekonomiko honetan soldatak ez dira azten ari inflazioa bezain beste, patronalak zein puntutaraino blokeatzen du egoera honek, egoera hau? Patronala era struktural batean blokeatzen du, bai hemen eta bai estatu osoan, Confebask eta COE zentzu horretan daude oso lerrokatuta, eta atzo bertan berriro Yolanda Díaz presidente ordeak mahai gaineratu zuen patronalaren blokeo hori. Atzo ikusi genuen nola sindikatu guztiak edo gehienak Bizkaiko metalgintzako konbenioa edo hitzarmena negoziatzen ari duten sindikatu guztiak berriro mahai gaineratzen zutela metalaren patronalak blokeatzen zuela akordioa, eta nik uste dut hemen Eusko Jaurlaritzak isilik dagoela, eta hitz egiten duenean, beti hitz egiten du moderazioari buruz, eta moderazioari buruz hitz egiten duenean, hitz egiten du sindikatuek bere aldarrikapenak moderatu behar dituztela. Eta momentu honetan sindikatuek bakarrik justizia aldarrikatzen ari dute, KPI igotze tasa soldatetan refleju bat eukitzea, eta momentu honetan Confebask hemen blokeatzen ari ditu hitzarmen gehienak. Ikusi genuen nola uda horretik Arabako metalgintzako hitzarmena posiblea izan zen, eta espero dugu sindikatuen presioagatik eta presioaren gatik, eta baita ere Eusko Jaurlaritzak norabide aldaketagatik egiten badu, ze momentu honetan esaten dudan bezala isilik dago konflikto edo gatazka hauetan, egoera aldatzea, behar dugu soldatek igotzea, ezin dute balio gehiago galdu.
Ukrainako gerrari egosten zaio askotan bizi dugun testu inguru ekonomikoa, inflazioaren gorakada hori, eta bien bitartean Madrilgo aurrekontu orokorretan defentsarako gastua nabarmen igo da, ehuneko 25 kritikatu duzuena gainera eskutuan mantendu izan duela Sánchezek. Bideo diplomatikoa hilda dagoela esango zenuke? Zaila da, eta zer eskenean politika eta diplomazia beti zaila izan dira, eta batez ere testuinguru batean, Europa mailan non ikusten dugu diskurtso bakarra dagoela, egia da, eta aldez aurretik gauzak argi usteko Rusiakin baditu zuela Ukrainiak, eta horrek nazioarteko zuzenbidearen urraketa oso nagusia dela, ondo. Giza eskubideen urraketak ematen adira, bai, Rusiaren armadaren partetik, baina baita ere salatu behar dugu Ukrainiaren gobernuaren jarrera, 12 alderdi legalizatu ditu eta baita ere giza eskubideen urraketak egiten ari ditu, gerra guztietan bezala, baina horrek ez dio garrantzia kentzen, eta behar duguna momentu honetan da diplomaziaren bidea hitz egitea. Hau gerrak ez dira irabazten, beti galtzen dira, orduan eskatu behar dena da, gero eta hildako gutxiago sortzen duen egoera bat. Eta horrek bakarrik, edo irtenbide bakarra da negoziaketa, bake akordio bat sinatu behar da Ukraina eta Rusiaren artean, eta baita ere beste Europar Batasunaren parte hartzearekin, eta horrelako proposamenak mahai gainatzeagatik leporatzen digute edo diete beste pertsona batzuei alde batekoa zarela, eta ez, hau da bakearen aldekoa izatea, eta azkenean Rusiak arma nuklearrak ditu adibidez, eta baita ere OTAN asteburu honetan egon da joku edo aktibitate batzuk egiten arma nuklearrekin ere bai, eta nik uste dut merezi duela esfortzuak zentratzea diplomazia horretan bai. Eta horrez gain ez, Europara begira eta gure ekonomietara begira, gerra luzatze horrek zenolako testu ingurua ekartzen du gurera? Bueno, ikusten ari gara nola, baina ere bai horretan gustatzen zait azaltzea daukagun krisia gerrak areagotu duela. Baina krisia bazetorrela, bazegoela, aldaketa klimatikoaren krisia eta baita ere material faltaren krisia eta presioen gorakada. Gauza guzti horiek gerrak areagotu ditu, baina bazeuden. Orduan, dena den, bai giza eskubideen aldetikan eta baita ere ekonomiaren eta ongizatearen aldetikan gerra gelditzea da ezinbestekoa. Ez dauka inolako zentzurik aurrekontuak igotzea defentsan, Europa mailan armetan gastatzea elikagaietan edo energian gastatu beharko genukena, eta orduan zentzu handiko proposamena pentsatzen dugu dela gerra gelditzea, bai Ukraina herritarren mesedetarako eta baita ere Europar osoko herritarren mesedetarako bai. Ez dira gutxi aurretik politikoki dauden erronkak, energiaren alorrean esaterako hartu beharko lirateken neurriak esaterako. Iñigo Urkullu lehendakariak kurtso politikoaren hasiera herri itunak nabarmendu zituen. Horiekin bat egiteko, zer da beharrezko Elkarrekin Podemosen ustez? Esan genuena, edukiak. Herri akordioak eta auzolana esaten dutena beraiek, beti auzolana beraien Espainetan, baina gero gauzak martxan jartzeko edukiak normalean faltatzen dira. Egia da, oraintxe bertan, ez dakit herrituna bat den edo ez, baina akordio importante bat da, diru sarrera hormatzeko errentarena. Ados, hor edukiei buruz hitz egin dugu, gorakada batzuk lortu dira. Guk 6 legebiltzarkide baino gehiago izango bagenitu, segurazki lorpen gehiago lortuko genitu eske, baina lortu duguna, eta herritun bat da edo akordion bat da. Eta gainontzeko akordiotarako berdina behar da. Edukiak eta guretzako oso garrantzitsua diren bi irizpide, jendea babestea eta sektore publikoa, guztiontzat lan egiten duen sektore publiko horrek, hezkuntza, osasuna, kulturan, hainbat lekutan, egoitzetan adibidez, hori indartzea. Bi zentzu horietan, lehendakariak badaki gurekin kontatu aldugula, baina normalean kontrako norebean doaz.
Esaterako hizkuntza itunean bai, lortu zela akordio zabal bat, lehen momentu horretan bertan, itunaren basutabeak eratzi zirenean, baina dagoeneko kritika ugari egin diozue batez ere zirriborroari, ez? Legearen zirriborroaren testu hori, eta kritika horietako bat da kuoten behin betiko amaitzeko eskaera hori, nahiz eta duela urteak debekatuta egon, oraindik ere kobratzen delako. Horixe ez dago itunean? Ez, itunean bai, aurre proiektuan eta orain arte argitaratu diren arau eta dekretu edo dekretu proiektuetan ez. Duela 40 urte debekatuta daude kuota kobratzea EAEn eta estatu osoan, eta ikusten dugu nola itunpeko eskola esan guruke guztiak, edo 89%ak kobratzen dute kuota hauek. Eta kuota batzuk, 20 eurokoak dira, eta bueno, gure auzoetako itunpeko eskoletan kobratzen dira, baina ere daukagu sasi elitezko eskola batzuk non 180, 200 euro kobratzen dira, eta horretaz gain diru publikoa jasotzen dute. Hori, nik uste dut jende guztiari edo jende gehienari txartu iruditzen zaiola, elitezko edo sasi elitezko hezkuntza bat diru publikoarekin ordaintzea, eta horren kontra eta eskola publikoaren alde sinatu genuen akordio hori, eta lehen esan duan bezala berriro eskuak bustitzen, eta seguretzat oso erosoa izango zen bakarrik gure eskina batean gelditzea eskola publikoa aldarrikatzen, eta punto, baina nola badakigu transformazio bat eman behar den gure helburua lortzeko, euskal eskola publiko hegemoniko bat lortzeko, sinatu genuen akordio hori 43 neurri konkretu horiekin. Baina, hortik sinatu eta gero, arau guztiak, 6 urteko itunak sinatzeko garaian atera den dekretua, araua barkatu ez da dekretua, edo planifikazio dekretua, urratzen ditu akordio horren printzipio nagusiak. Beraz, ez gaude ados, ikusiko dugu orain aurre proiektuaren bilakaera, baina momentuz ez gaude bat ere posik Eusko Jaurlaritzaren jarrerarekin, eta azaroak 5ean eskola publikoaren aldeko eragilek manifestazio bat planteatu dute, eta babestuko dugu zeren eskola publikoa momentu honetan, eta gainera garai hauetan defendatu behar dugu justizia sozialaren erraminta potenteena bezala. Behin baino gehiagotan ez, aipatu duzue hori, itunean bildutakoa ez dela betetzen ari momentuz, kolokan egon daiteke zuen babesa? Gure babesa legearekiko, berriro dinot, edukietan oinarrituko da, eta eskola publikoa babesten eta edatzeko prozesu bat neurri konkretuekin segregazioaren kontrako neurriak baldin ez badaude barkatu. Eta baita ere, sasi elitezko eskola itundu honen kontrako neurriak ez badira hartzen. Eta orain daukagun egoera dikotomiko hau ikusten badugu luzera doala, guk ez dugu ahaztuko legea. Hori argi eta garbi badakite gobernuan, bakigu ez zaiela gustatzen, baina gure jarrera irmoa da euskal eskola publikoaren defentsan. Zer iruditzen zaizu Euskal Herria Bildu bezalako alderdi batek horrelako hezkuntza legearen alde egiteak? Bueno, Bilduk ituna sinatuzun guk bezala, Bildurekin hainbat gauza aman komunak ditugu, baina hezkuntza eredua ez da bat, beraiek beste euskal hezkuntza sistema propioa deitzen diogu, gure proposamena euskal hezkuntza publikoaren sistema deitzen diogu, eta hor aldeak nabarmenak dira, beraiek ikastolak sartzen dute hezkuntza publiko zerbitzu horretan, eta guk ez daukagu, eta beti izaten dugu, guk ez daukagu ezer inorren kontra, baina bai eskola publikoaren eta euskal publikoaren defentsa guztia egiten dugu, eta hor aldeak ditugu, eta kontraesanak guk gureak ditugu beste arlo batzuetan eta gestionatzen ditugu, eta Bilduk erabaki behar du, zergatik beste zerbitzu publiko batzuetan demagun osakidetzan idez, beraiek baldarrikatzen dute kudeaketa publiko osoa eta hezkuntzan ez. Hori beraiek erantzun behar duten galdera bat da. Kontraesana ikusten duzu orduan?
Bueno, kontrasana edo beraien printzipioen defentsa bat, baina gurekin ez dute bat egiten, edo guk ez dugu bat egiten haiekin puntu honetan ez. Itunez eta akordioez ari garela, datu bat EITB atzokoan jakinarazi zuena ez, legealdi honetan zehar EAJak eta PSek legeen ehuneko 70 baino gehiago oposizioko taldeen babesarekin onartu dituztela ez, zein irakurketa egiten duzu honen inguruan? Bueno, oposizioaren erantzukizuna eta baita ere legegintza honetan, aurreko legegintzan 8 lege aprobatu ziren, bakarrik. Legegintza honetan ja aprobatu dira 21. Eta aprobatuko dira, edo behintzat josatuko dira, ia 50. Orduan, normala da, arlo batzuetan ere bai, alderdi ezberdinen artean ados jartzea, eta nik hori arazorik gabe, eta baita ere daude arau oso tekniko eta administrazioari buruzko gauza asko jorratzen dituzten lege teknikoak ere aprobatu dira multxo horretan, eta baita ere, berriro dinot, oposizioaren erantzukizuna, eta puntu batzuetan, adibidez, diru sarrera bermatzeko errentaren erreforman, ere, borondate bat egon da gobernuaren partetik negoziatzeko, baina ere bai, eta atzo EITB taldeak argitaratu zuenean, ere erantzun genuen oposizioak, bai H. Bilduk, bai Elkarrekin Podemos Izquierda Unida, eta bai hiritarrek aurkeztu zuten herri ekimen lege horretan, diru sarrera bermatzeko errentari buruzko lege proposamen hori, gobernuak, edo gobernuak hobeto esan da, PNVek eta PSOEk kontra bozkatu zuten. Hau da, guk daukagu borondatea gobernuak aurkezten dituen legeak jorratzeko, negoziatzeko, eztabaidatzeko, batzuk alde, beste batzuk kontra eta beste batzuetan abstentzioa, baina Eusko Jaurlaritzak 199 batean kontra bozkatu du oposizioak aurkeztu ditugun lege proposametan. Adibidez, gure kasuan jokua arautzeko lege horretan, eta baita ere enpresa energia publiko bat sortzeko proposamena. Orduan, aldarrikatu behar dugu ere bai, beraiek etxeko lanak dituztela oposizioarekiko zentzu horretan. Aipatutako proposamenen artean esaterako Elkarrekin Podemosek egindako bat da alokairuen prezioa mugatzeko proposamen hori. Eusko Jaurlaritzak badu eskumenik hori legeztatzeko? Gauzak egin daitezke, adibidez, estatuan aprobatu behar den lege hori heltzen den bitartean, lan guztia horreratu, eta hori aldarrikatu du hainbait aldiz, heltzen bada aurten edo horrengo urtean, gero Eusko Jaurlaritzak beharko du beste urte bat lanak egiteko, zona extensionaz deitzen direnak neurtzeko, tasatzeko, eta non interbenitzen den, esku hartzen den erabakitzeko, eta guk aldarrikatzen dugu hori aldez aurretik egitea. Eta baita ere, hemen daukagu etxebizitza lege nahiko potente bat, adibidez, non etxebizitza eskubide subjektiboa daukagun, baina duela urteak ez dela aprobatzen lege hori garatu behar duen dekretu nagusi bat etxebizitza eskubide subjektiboarena adibidez. Eta hori egin dezake. Eta ez du egiten. Zergaitik? Bueno, alderdi sozialistak edo ez dakit alderdi sozialista den edo Arriola sailburuaren jarrera ez dakit patxadas hartzen du, ez dute ikusten behin eta berriro mahaigainean dugu guk eta adibidez stop kaleratzeak plataformak edo beste talde batzuk, eta behek lasai daude betiko gauzak egiten, eta etxebizitza politika publiko handia daukagu Euskadin, baina ez da nahikoa, eta etxebizitza berriro dinot, etxebizitza legea garatzeke daukagu Euskadin, eta ez dute egiten, beraiek ez dakit ja oso eroso daudelako boterean, edo gobernuan, edo ez dakit zergatik, baina ez dute egiten. Baina, errealitateari kontrastea egiten, kalean dagoen arazo nagusienetariko bat etxebizitzarena da, eta batez ere gazteentzako. Gaztelagun programa dago, baina ez da heltzen jende guztiarentzako, eta baita ere ikusten dugu nola, batez ere Bilbo, Donosti, Gasteizen eta herri handienetan alokairuak gero eta gehiago igotzen direla. Eta egia da, estatuko gobernuak 2% igoerak bakarrik ahalbidetzen dituela, debekatuta daudela hortik gorako igoerak, baina jatorrizko egoera oso presio altukoa da. Donostikoa
1000 eta piku, Bilbon 1000 inguru, Gasteizen 800 inguru, eta hori momentu honetan gazteek ezin dute ordaindu, eta gaztetatik kanpo gizartearen zati oso handi bat, orduan neurri gehiago behar dira, baina ez dituzte martxan jartzen. Eusko Jaurlaritzan, Eusko Legebiltzarrean, hobeto esan da, Elkarrekin Podemosek proposatutako beste kontu bat da ere, arma nuklearrak debekatzeko ituna sinatzea, ez da aurrera atera, PSE eta EAJaren aurkako botoekin, Vox eta PPrekin batera, zein azalpena aurkitzen diozue? Ez dugu oso ondo ulertzen, egia ez dugu, 2017an horrelako ekimen bat babestu zuten, eta batez ere, momentu honetan, lehen hitz egiten genuen bezala, gerra kontestu batean gaude, berriro diogu, Rusia potentzia nuklear bat dela, OTAnek ere bai, eta atzo Boaventura dos Santosen hitzaldi batean egon nintzen EHUn, Sarrikon, eta berak esaten zuen oso argi, testu inguru arma nuklearrak erabiltzen den testu inguru batean, ez daude irabazlerik. Guztio galduko dugu, eta oso egoera larria batean gaude, eta egia da, Eusko Legebiltzarrak ez du Ukrainako gerra geldituko, baina bai, diplomaziaren aldeko esfortzu horien parte bat izan daitekela, eta ez dugu ulertzen nola PNV, PSek, PP eta Voxekin batera horren kontra egin zuten. Diplomaziaren momentu honetan edo diplomaziaren beharrearen momentu honetan beraiek gerraren edo diskurso gerreristaren horren aldekoak agertu ziren, eta ez dugu benetan ez dugula ulertzen nola diskurtso hori mantendu alduten. Boto intentzioari begira, Eusko Jaurlaritzak duela egun batzuk argitaratu du soziometroa, eta haren arabera hiru hiriburuetan beheranzko joera izango luke Elkarrekin Podemosek. Zein hausnarketa egiten duzue? Soziometroa egia esateko azkenengo urteotan nahiko egonkorra izan da, 8% eta 11% artean kokatzen gaitu, inkesta bat da, eta horrela irakurtzen dugu, baina gure esfortzu guztiak noski egingo ditugu, inkesta horiek gainditzeko. Adibidez Bilbon, justo datuak eta inkesta pizkat aztertzen, eta justo nire lankida den Xabi Jimenez Bilboko zinegotziak polito badenez hor egon zen ikusten 3 zinegotzetarako oso boska gutxi faltatzen dira, eta hori da erronka, ze gainera horrek ahalbidetuko du EAJak inkesta horren arabera gehiengo absolutua ez izatea, eta nik uste dut komeni zaigula guztioi, beraiei nik uste dut ere bai, gehiengo absolutuetatik urruntzea. Orduan, lana geratzen da, guk lanean jarraituko dugu gure gaur daukagun koalizioarekin, eta saietuko gara ere bai, beste alderdi batzuekin, koalizio hori astea, eta baita ere, zenbait herrietan talde independiente batzuekin lan egiten ari gara, hautagaitza potenteagoak aurkezteko, eta ikusiko dugu nola, gero ere bai, gure boskak beharrezkoak baldin badira gehiengo alternatiboak martxan jartzeko, hor egongo dira, eta horretarako nik uste ezinbestekoak garela alderdi sozialistaren PNV-rekiko daukan dependentzia hori ganditzeko, eta baita ere, EH Bilduk hainbat lekuetan edo hainbat aldietan daukan zalantza horiek gainditzeko. Gure papera ezinbestekoa da. Orduan ez dizuek kezkarik piztu inkestak? Kezka beti, noski. Azkenean inkesta momentu konkretu baten isla dira, eta noski guri gustatuko litzaiguke beste inkesta batzuk mahai gainean ukitza, baina guk lan egiten jarraituko dugu gure ideiak mahai gaineratzen, kaleetan eta instituzioetan, eta saituko gara inkesta horiek gainditzen. Azken galdera bat, urte hurren batei lotuta, gaurkoan izan ere 25 urte betetzen dituelako Guggenheim Museoak, zer uste duzu ekarri diola Bilbori eta Euskadiri? Nik uste dut era kolokial batean kriston aldaketa izan dela Bilborako eta Euskadirako, Guggenheim Museoa, eta baita ere berarekin etorri den transformazio guztia. Eta baita ere, transformazio hori kulturan, basea izan duela kulturan, egia da, gero arazo bat daukagula ez Guggenheimekin, baizik eta turismoarekiko daukagun gero eta gehiagozko dependentzia horretan, eta baita ere ze motatako ekonomia eta
lanbide motak ekartzen duen. Orduan, nik uste dut gauza bat dela turismoaren eta kulturaren aldetikan Guggenheim oso ona izan dela, eta Bilborako ere bai, eta beste aldetikan, aztertu behar dugula horrek edo turismo dependentzia horrek ekartzen ari dituen ondorioetan, eta baita ere Guggenheim buruz hitz egiten aldarrikatu behar dugu 25 urte pasata, bai garbitzaileen eta bai Guggenheim langileen lan baldintzak hobetu behar direla, eta ezin dugu onartu Bilboko Udalak, Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiak beti esaten duten aitzakia, fundazio pribatu bat dela, bai, baina justo Bilboko Udala, Eusko Jaurlaritza eta Foru Aldundiaren parte hartzarekin. Orduan, eredua edo ginda jartzeko lan baldintzak hobetu behar dira Guggenheim, bai. Iñigo Martínez Zatun, Elkarrekin Podemos ziuren legebiltzarkidea, eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengo arte.